Gaur sustraia saioan, Elbilarretik abiatuko gara. Pilar upategia bizitatuko dugu, bertan erabiltzen duten sistema biodinamikoa zertan den ikusteko. Jarraian Valladolideko zintxosarik eta ospetsuan Idiazabal gaztek izan duten arrakasta izango dugu albiste. Idiazabal jatorri zenak nazioartean arrakasta izaten jarraitzen du. Goranek eta Txaberrek poltsak eta motxilak diseinatzen eta egiten dituzte. Elorrioko tailerrean lanean ikusiko ditugu biak. Sustraia saioak agur esango dizue irail arte, Karrantzatik esan ere Xabierrekin. Artzaina eta beltzaina da bera eta Karrantzako ardiak ditu. Elbilarren, Arabako Errioxan, Bilar dago, lurrarekin harmonian dagoen upategi bat. Proiektu hau 1989an jarri zen martxan eta instalazio hauetan egindako lehen ardoak Davidek eta Melanik egin zituzten 2015an. Paraje ikusgarri batean dago, Toloño mendikatearen silueta itzelaren azpian. David enologoa da eta beste upategi batzuetan hasi zen ardoa egiten. Urte batzuetan hektarea erdi bat mahasti lantzetik 17 lantzera igaro dira. 2020an dena egiten zuten era ekologikoan eta urte batzuk geroago baita era biodinamikoan ere. Una bodega familiar? Familia upategi bat da. Hau da, Andrea eta biok gaude. 1989an jarri zen martxan, mahasti zaharrak berreskuratzeko proiektu pertsonal batekin. Amak utzi zidan hektarea erdiarekin hasi nintzen. Eta hortik aurrera, lurzoruak berreskuratuz eta ekologia eta biodinamika kontzeptuak landuz 26 urteren ondoren, etxalde baten batasuna lortu dugu. Gure upategian ardo ekologiko eta ardo biodinamiko ziurtatuak egiten ditugu. Herriko ardoak dira. Bide batez, Elbilar sustatzen saiatzen gara, jendeak uler dezan Arabako Errioxa ez dela ardo onduen erreserben eta erreserba handien multzo bat. Gauzak beste era batean egiten dituen ardogile txiki batzuen multzoa baizik. Nik esango nuke gure ekoizteko modua normala eta logikoa dela. Beste batzuek bestelakotzat joko badute ere, ziur. El resto del mundo seguro que son diferentes. Era ekologikoaren eta era biodinamikoaren arteko aldea azaldu digu Davidek. Quizás ecológico. Ziur aski, era ekologikoan ekoizteak natura gehiago ez ondatzen laguntzen digu. Nekazaritza konbentzionalak ez bezala. Ekoizpen biodinamikoa berriz, urrunago doa. Lurzorua sendatzen eta berreskuratzen laguntzen baitigu. Lurzorua osasuntsu eta orekatsu dagoenean, bertan hasiko den guztia askoz orekatuagoa izango da. Upategiaren erraietan, altzairu erdoil gaitzezko handelik ez dagoela egiaztatu genuen. Ardoak hormigoian nartzitu eta egurrean ontzen dira, herriko ardo hauek orekatzeko lana denboraren esku utzita. Bueno, estamos en Bodegas Vilar. Bilar upategian gaude, Arabako Elbilarren. Ardoak hartzitzeko gelan gaude. Ikusten duzuenez dena da hormigoia. Mahatsa hemen hartzitzen da, eta bertan dago botilaratu arte. Baina hartzitzen amaitu ondoren egurrezko handel batzuetara doa, eta bertan gelditzen da. Egurraz ari naizenean, frantziar barrikak eta aritzak ditut gogoan. Hainbat tamainatakoak dira. Batzuk 225 litrokoak dira, eta beste batzuk, gehienak, 500 litrokoak. Muztioa ardo bilakatzen da inongo gehigarririk erabili gabe. Gero, egurrezko barriketan amaitzen da, 3 eta 8 urte artean, eta batzuetan urte 1 eta 8 artean. Baina upategiko egonaldia da, gure ardoak definitzen dituena eta oreka ematen diena. Azken batean, denbora da ardoaren orekatzailea. Upategi berria eraiki zutenean, lursaileko zuhaitz guztiak errespetatu zituzten. Baita eraikin zahar hau ere, txoko deitzen diete honelakoei.
Conseguimos un terreno cerca del billar. Lur sail bat lortu genuen El Villarretik hurbil, eta eraikuntza egin genuenean, zuhaitz guztiak eta lehendik eraikita zegoen guztia errespetatu genituen. Txoko bat zegoen, Arabako Errioxako txoko tipikoa. Jendea lanera etortzen zenean, hortxe sartzen zen, euritik eta eguzkitik babesteko. Arte hauek guztiak eta lorategi hau guztia errespetatu genituen. Ez dugu zuhaitz bat botako eraikin bat jartzeko, hori oso garbi dago. 100 urtetik gorako arteak dira. Horrez gain, poliki-poliki biodibertsitatean oinarritutako filosofia bat ezartzen saiatu gara. Gauza asko landatu ditugu. Izpilikuak, mertxikondoak, olibondoak eta bar. Ureztatu beharrik ez duen lorategi bat lortu nahi genuen. Enpresa askok egiten dituzten lorategi politorien kontra nago, ur kantitate ikaragarriak behar dituztelako. Urte sasoiko lorategia da hau. Orain, udaberrian berde dago. Udan marroikara egongo da, eta udazkenean berriz ere berde egongo da. Proiektua egin zenean, buru askiak izatea garrantzitsua zen guretzat. 100% agian ez, baina maila handi batean bai. Argindarra behar dugu, baina ikusten duzuenez eguzki plakak ditugu, eta ize sorgailu bat ere badugu. Urte osoan behar dugun energiaren 95% ematen diguna. Neguan sorgailu batekin indartu behar da, bai, baina upategi honen kontzeptuetako bat buru askitasuna da. Melanik hainbat lursailetan jarri dituzten erlauntzak zaintzen ditu. Hemen aurki ditzakegun landare mota ugariei buruz hitz egin digu, biodibertsitateak faunari ere mesede egiten baitio. Milaka eta milaka zuhaitz eta landare usaintsu landatu ditugula esaten dudanean, naiz esageratzen ari. Landare usaintsu gehienak hemengoak dira, klima mediterraneokoak. Izpilikoa, erromeroa, ezkaia, salbia. Olibondoak ere baditugu, eta sagarrondoak, arrosak. Gauza pilo bat landatu dugu, batez ere azken 10 urteetan. Herriko ardoak egiten dituzte, ia lursail guztiak El Villarren baitaude. Eta biodibertsitatea zaindu nahian, lursailak landare estalki batez zaintzen dituzte. Gure upategiaren helburuetako bat lurzoruak berreskuratzea da. Lurzorua biziberritzeko erarik onenetako bat izadiari lan egiten uztea da. Adibidez, landare estalki hauek sorturik. Tratamendu konbentzionalak egiten diren lursail gehienetan, mikrobiologia hori guztia ia hilda dago. Gu hori berreskuratzen saiatzen gara. Materia organikoa nabarmen hobetzen da. Urari asko hobeto atxikitzen zaio. Jariatze urekin ez dugu arazorik ez da lur galerekin ere. Une honetan, moztu beharreko puntu batean dago. Garai euritsu batetik gatoz, eta orain bero egiten hasi da. Beraz, moztu eta hemen uzten dugu, udazkenean eta neguan berriro jaio dadin. Melanik eta Davidek abereak erabiltzen dituzte lursailak lantzeko. Mahastiak dira upategi ororen arima, eta hoiek zainduz lortzen da kalitate honeko ardoak egitea. Mahastian dagoen guztia botila ardo bakoitzean transmititzen saiatzen gara. Mahastia tresna bat da, hartzitu dezakegun eta botilara dezakegun fruitu bat ematen digu. Eta botila hori munduko hainbat tokitara joan daiteke, gure eskualdearen izenean, El Villarren izenean. Iaz ez bezala, aurten dena oso ondo doa. Hau Graziano Andui bat da. Eta ikusten duzuenez, loraldian dago. Hau mahastiaren lorea litzateke. Une honetan landareak jasotzen ari gara. Zuzen az daitezen. Ikusten denez, landareen osasun egoera ikaragarri ona da. Aurten ez dugu onjo arazorik izan, udaberria oso euritsua izan bada ere. Ikusten duzuenez, mahasti gaztea da oraindik, baina dagoeneko mahatsa asko du. Bilarreko 17 ardo erreferentzien 180 esportatu egiten da.
Biodibertsitatea zaintzea, lurra errespetatzea eta lur sailak birsortzea dira upategi honek dituen 3 zutabeak ardo onak egitea lortzeko. Idiazabal gaztak eta zehazki 3 gaztandegik arrakasta handia izan dute berriro Tordesilasen egindako zintxo sariketa ospetsuan. Ilarduiako Lalezek eta Eginoko Satek, hau ere Arabakoa, urrezko zintxo bana irabazi zuten. 2 gaztandegiak Artzai Gazta elkarteko kide dira. Eguneko irabazle handia Olastiko Labasko Navarra gaztandegia izan zen, Idiazabal batekin estatuko ardigaztarik onenaren saria irabazi baitzuen. Idiazabal jatorri izenak nazioartean duen lidergo eztabaida ezina berretsi egin zuen. Goranek arte ederrak ikasi zituen eta pixkanaka poltsak eta motxilak diseinatzeko eta egiteko munduan sartu zen. Hainbat ikastarotan trebatu da, baina emakume autodidakta dela esan daiteke. Elorrioko tailer honetan duela 6 urte instalatu zen, eta geroago Txaber ere proiektuan sartu zen. Biak bertakoak dira, eta Gorakateko ateak ireki dizkigute. Gorane etxean lan egiten hasi zen, eta gaur egun eskulangintza da haren bizimodua. Gorakat da nire bizitzaren zati bat, ja. Etxian hasi nintzen sortzen, gauza da, gonbidatu ostela azoka baten parte hartzia, eta ez neukon zer ipin, eta proposatu osten, zelan neuko zen tapizeriako retal batzuk, sortu nabazen poltsatxo batzuk. Eta dana saldu nabanean, erabaki naban linea berdinen jarraitzia, eitia poltsa bakarrak eta bereziak, eta hortik jarraitzen dugu. Txaber roialak moztea arduratzen da eta Goraneri ematen dizkio. Geroago josi beharko dituen atal guztiak erakutsi dizkigu. Hau, minibig modelua da motxila bat, eta lehenengo Txaberrek mozten dauz koloretako zatixak, nik montau iten dut, berak ipintzen dau patroian gainean, neurriak ondo daudela ikusten dugu, eta gero ipintzen doztaz komplemento guztiak, motxila montatzeko behar dien komplemento guztiak. Dau forru alde batetik, tirantiak eta kremaiera bestalde batetik, eta gero, seilua, importante, eta motxilan atzeko partiak eta ipurriak. Eta honek izango zien bai, motxila sortzeko behar dugu zen osagarriak. Eta hau batuta izten dozta, eta ni gero jartzenaz josteko makinan eta sortzen dut motxila. Gorakaten logoak oso ondo adierazten du tailerraren eta markaren hildoa. Gorakat izena dator, Goran nina zela eta kat katua. Gauza da Facebooken eukola izena Gorakat nire Facebookeko izena zen, eta azokarako behar naban izen bat, eta erabaki naban hori pintzia. Baina pentsatzen aurrera aldatuko nabala, baina guztoiatan zelan gelditzen zen, eta holan gelditu da. Eta izango zien hori belarriak eta poltsan marra bat, da hori izango zen simbolua, logua, Gorakatekoa. Gorane josteko makinaren aurrean eseri da. Bezero baten enkargua amaitu behar du, eskaripean lan egitea oso ohikoa ez bada ere. Josi ondoren, saltzeko prest egongo da. Oin inbiet egin abiena da minibig motxila bat, dala gehien saltzen dugu modelua da, eta hau kasu honetan da enkargo bat. Bai, hau ja da azkenengo pausua motxila amaitu aurretik jositen dugu, eta ja gero salmentara doia. Gorakaten ezaugarria da
bi poltsa edo bi motxila berdin-berdinik ez egotea. Oihalaren koloreekin eta estanpatuekin jolas egiten dute. Ezaugarri nagusienetako bat gorakatekua da, ez dugu zela egin bi produktu bardinak, ze gustatzeaku esklusibidadia eukitia, bakoitza beria bakarra. Txaberrek piezak mozten jarraitzen du, Goranek josteko makinan muntatu ditzan, puzle bat izango balitz bezala. Ontxe egiten ari nazena da Luzi modeloa, dela poltsa modelo ertain bat, eta pentsatzen kolorea, ze estampau, eta orain sartuko dutzat urdin leopardo bat, eta hori, eta gero ingodotena da, nik moztu, montau, eta Goraneri bere mailan utzi, berak josteko. Urteotako balantzea oso ona izan dela esan digu Txaberrek. Goran hasi izan oindela 11 urte proiektu honetan, eta ni sartu nintzen oindela 6 urte. Eta bueno, pizka danetik, ez daue... Ikusi dugu azoketan, egondara denboraldi batzuk gehiago kontsumitzen dela, ero gehiago saldu izan dugula, baina, bueno, hor jarraitzen dugu. Ez da erreza hor mantentzea, baina bai esan alda, jendea gero eta gehiago ezagutzen gaituela, eta bueno, horrek azkenean posik egotea sentierazten gaitu, bai. Erabiltzen dituzten oihalen lagin zabalaren parte bat ikusi dugu. Bakoitzetik ez dute kantitate handirik erosten, barietatearen alde argita garbi egiteko. Esan bezala, bi pieza berdin-berdinik ez dago. Bai, saiatzen gara ez ere erosten tela bakoitzetik metro asko. Gu ere ez kantzatzeko egiten ari garen bitartean, ez? Da pizkat, gu ere motibatzeko tela ezberdinekin, eta ez gauzteko errutina berdinean, erosten baldin baditugu honen 20 metro, daukagu hor, ez dakit, 50 motxila egiteko tela berdinarekin, eta hori ez dugu nahi. Saiatzen gara aldatzen telak, eta bueno, holan bebai gure burbuina, gure ideia egiteko, motxilak egiteko ideiak, hor doiaz. Tailerrak denda txiki bat ere badu, bezero eta lagun asko erakartzen ditu. Denda haulen erropa denda batzan, eta jabeak itxioskun mostradoria eta mueble batzuk. Eta hemen egin duguna da, zabalik egoten da lanien gauzen bitartian. Eta hemen saltzen dugu eta bionbuan atzian jositen dugu. Diseinuetan merkatuko joerak ez dituzte gidari. Gehiago fidatzen dira intuizioaz. Tendentzien inguruan ez dugu jarraitzen moda. Batez be da, guri gehien gustatzeak zen koloriak, estampauak, ez dugu egiten moda ez dugu jarraitzen. Bezero motaz eta dendako, azoketako eta internet bidezko salmentaz hitz egin digu Goranek. Bezeroak gehienak daukagu zenak die emakumeak. Egia da guk sortzen dugula eta gero bakoitzak erabakitzen dauela gustatzeako edo ez. Asko galdetzen dozku egia gizonezkoentzako sortzen dugu, baina ez daukagu kriterio bat generuan inguruan. Egin dugu, guk sortzen dugu eta pertsonak erosten dabe. Osea, bai gizona eta bai emakumeak. Eta gehien saltzen dugun lekuetan die asokak. Egia da asoketan mugitzen garela Bizkaia eta Gipuzkoan, Araba igual zozer gitxia eta Nafarroa be bai oso gutxi, baina gehien saltzen duguna da asoketan. Dendara be etorten die, baina Instagrametik be bai eskatzen dozkue. Euskadin badago artisautza bultzatzen duen elkarte bat, Arbaso,
eta Gorakat elkarteko kide da. 11 urte daramatzate lan honetan, baina Goranek eta Txaberrek ez dute lehen eguneko ilusioa galdu. Karrantza eta Enkarterri galtzorian dauden bertoko abere arraza askoren babesleku dira. Enkarterriko astoa, Bilano txakurra, Motxina eta Terreña arrazak edota Karrantzako ardia lur honek gordetzen dituen altxorretako batzuk dira. Xabierrek behiak eta ardiak ditu eta Karrantzari atxikita bizi da. Behien kasuan batez ere Piriniar arrazarekin egiten du lan, baina batez ere Karrantzar arrazako ardiak gobernatzen ditu. Artzain honek estentxiboan egiten du lan eta gainera Abaskane elkarteko presidentea da. Hemen Karrantzako ardi muturbeltz bat daukagu. Abaskane elkartea 2001 urtean sortu zen. Arraza hau galtzeko zorian baitzegoen. Eta gaur egun, 800 ardi dauzkagu erroldatuta. Elkartean 16 kide gara, eta orain mutur horia sartu da. Ura ere galtzeko zorian dagoelako. Xabier abenduan hasten da ardiak jesten, eta orain ia lehorturik daude. Esnea Karrantzako gaztandegi bati saltzen dio Idiazabal gazta egiteko. Idiazabal gazta ardilatzen eta Karrantzako ardien esne gordinaz egiten da. Jesten dudan esnea, Karrantzako gaztandegi txiki bati saltzen diot, Idiazabal gazta egin dezaten. Jesteko sasoiak 6-7 hilabete dirau, eta gutxi barru amaituko da, edozein momentutan. Baliteke datorren astean ardiak lehor egotea. Esnea ez ezik, artilea ere aprobetxatzen da. Ardi hauek moztu berriak dira. Mutur beltz elkarteak artilearekin egiten diren produktuak merkaturatzen ditu. Mutur beltz deritzon enpresa bat dago. Hemengoa da, Karrantzako mutil batena. Mutur beltzen artilea eramaten du, txapelak, galtzertiak, poltsak eta jakak egiteko. Hotzetik babesteko jaka oso onak dira, noski. Artilezkoak dirata. Karrantzar arrazak menditartasuna du ezaugarri nagusi. Ardi menditarra da. Eta Karrantzara erabat egina dago, ze haren izenak berak dioenez Karrantzakoa da, Kantabrian eta Asturiasen antzeko barietateak egon badaude ere. Belardietan edukitzen ditugu, baina noizean behin mendira ere igotzen dira. Ardilatzen aldean oso desberdinak dira. Ardilatza zakarragoa da eta esne gehiago ematen du. Abaskane lanean ari da, gure lurrarekin hain lotura estua duen arraza autoktono hau galdu ez dadin. Arraza hau jatorriz hemengoa da, Karrantzakoa. Eta Euskala bere arrazen liburuan sartuta dago. Pena da arraza autoktonoa galtzea. Alden gehiena egin beharko litzateke bertoko arrazei eusteko. 800 bat ardi muturbeltz daude erroldatuta. Horrek zailtasunak dakarzkio hobekuntza genetikoari. Xabierrek 75 bat ardi muturbeltz eta 15 bildotx gobernatzen ditu. Barietate hau morfologia aldetik identifikatzen lagundu digu. Hona hemen, Karrantzako ardi muturbeltz bat. Urte terdiko bildotx bat da. Ardi hauek buru eta hanka beltzak dituzte. Inongo orbanik gabe. Ikusten duzuenez, buru fina eta pikin bat konbexua du. Beltza da, hilerik gabe bekokian eta saietxaldean. Autoktonoa da, Karrantzakoa. Artilea zenbat eta zuriago izan, hobe. Eta zertxo bait kizkurra. Une honetan, 75 ardi mutur beltz, eta hemen jaiotako 15 bildotx ditut.
Artaldeak etengabe kontrolatzen ditu. Xabierrek ardi mutur hori talde batera jo du. Urrutixeago daude, baina berehala bueltatu da ardiekin. Ardi bati heldu eta ardi mutur hori baten morfologia deskribatu digu. Hona hemen Karrantzako bildots muturrori bat, urte eta erdikoa. Besteak buru eta hanka beltzak izan behar dituen bitartean, honek buru eta hanka horiak ditu. Batzuek tonu argiagoa edo gorriagoa izaten dute. Buru fina eta pitin bat konbexua izan behar du. Hilerik gabe bekokian, masailetan eta saietxaldean. Moztu berriak direnez, artillerik ez dute agerian, baina zenbat eta zuriagoa izan, hobe. Pitin bat ondulatua eta kantitate aldetik oparoa. Belarri normalak, ez handiak ez txikiak, eta pitin bat aurrerantz inklinatuak gehien bat. Ardiagoek belarri eroriak dituzte. Bestalde, hanka sendoak izan behar dituzte. Ondo zapaldu behar dute. Zuzen zapaldu, apatxekin, eta ez orpoekin. Eta errape onak izan behar dituzte. Abaskane elkarteak hainbat esparrutan egiten du lan, baina beti helburu berarekin, Karrantzako ardi arraza sustatzea. Zereginen xedea, arrazari eustea da, ezaugarri genetikoak hobetzeaz batera. Emerik eta harrik onenak hautatu, odolkideak ez diren narrak beste ganadutegi batzuetan bilatu, elkarrekin gurutzatu eta arraza alden gehiena hobetu. Mejorando todo lo que se puede. Xabierrek 150 bat mutur hori ditu, eta guztira 2500 buru inguru daude erroldatuta. Karrantzako muturroriaren kasuan, 2500 ardi daude aldundiaren erregistroan, eta gaur egun genealogia liburua zabalik dago. Abaskanen sartuta daukagu, eta galtzeko zorian dauden arrazen barruan sartzeko prest dago dena. Ardi muturroria atzeraldian da, eta haren kopurua hainbeste jaitsi da, galtzeko zorian sailkatu eta berreskuratze programetan sartu baita. Abaskanek duela gutxi sartu zuen ardi muturroria elkartean. Muturroria muturbeltza baino urte batzuk geroago sartu genuen. Izan ere, Abaskane elkartea sortu zenean, muturbeltzak gozo gutxi ziren. Muturroriak ordea orain baino askoz gehiago ziren. Urtea joan urtea etorri berriz, artzain asko desagertuz joan da. Horrez gain, basafaunarekin gorabera asko daude. 8 eta 6 eraso asko gertatzen dirata. Artzain asko etxita daude. Eta ardiak kentzen ari dira. Hori delata, ardi muturrorien errolda baxu-baxu dago. Muturbeltzena bezain baxua ez da, baina muturrori gutxi daude. Eta pixka bat borrokatu beharko da bertoko arrazei eusteko. Mota guztietako arazoek, basafaunak barne, artzain kopurua murriztu dute Karrantzan. Karrantzako bi barietateagoek etorkizuna dute, baina jendea inplikatu behar da. Eta artaldeak handitzen badituzte, eutsi egingo diote. Dena den Karrantzatik kanpo oso ale gutxi daude. Kantabrian badaude batzuk, baita Asturiasen ere. Baina Bizkaian, Karrantzatik edo Enkarterritik kanpo oso gutxi geratzen dira. Hala ere, artzainak euren lanbidearen zale amorratuak dira. Hori eta erakundeen babesa funtsezkoak dira Karrantzako ardiaren eta gainerako arraza autoktonoen etorkizuna ziurtatzeko.